Bai, hasiko gara, bai. Barkatu, Bueno, egunon guztioi, hasiera emango diogu 2025ko azaroaren 7 honetan egingo dugun azaroko ezoiko osoko bilkurari. Ezoikoa denez, gogoratzen dut, ez dagoela ez galde erregurik eta gaurkoan puntu bakarra dakargu ona. Beraz, hasiko gara. Lehenengo puntua, puntu bakarra, 6-793/2025 espedientea, lurraldeko informazio batzordearen irizpena, UEB2-ren hirigintza hitzarmenaren onartzea, merkataritza lursatia, bizitegi lursatia bihurtzeko, Durrutzi 21 SL enpresak eskatuta. Punto único, expediente 6793/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Territorio. Aprobación del convenio urbanístico de la UEB2 para conversión de parcela comercial en parcela residencial, instado por Durrutzi 21 SL. Asier Egiraun, hirigintza zinegotziak azalpenak emango ditu. Eskerrik asko Edurne, egunon danori. Gaurkoan, Galdakoko udalaren eta Durruti 21 SL, Saema SL, Zeletxe 2005 SL eta Zuatzaurre Urban SL enpresen arteko hirigintza hitzarmena dakargu udalbatza honetara egoki ikusiz gero onartu desan. Helburua da Benguetxe 2 egikaritze unitateko eremu komertziala bizitegi eremulez kalifikatzea, etxebizitza libreak eta babes publikokoak eraikitzeko. Hitzarmenak hurrengoa jasotzen du. Galdakoko hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa puntual bat garatzeko asmoaren hitzartzea. Gero azalduko diren alderdien konpromisoak eremua berrantolatzeko eta urbanizatzeko. Udalari plusbaliaren ordainketa eskubide urbanistikoengatik. 5. metrolinearen integrazio eta garapen berriari eremua egokitzea. Eta iraupena 4 urtekoa izango da, beharrezkoa bada, luzatu ahal izango delarik eta behin onartuta erregistroan jaso beharko da. Helburua da metro eta bizitegi garapena koordinatzea, etxe bizitza babestu gehiago sortzea eta eremuaren antolamendu jasangarria bermatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Asier. Eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, EAJ. Bai. Bueno, gure aldetik gaur ekarten dakargun ona oso interesgarria da, zeren eta etxe bizitzak egitea Galdakon eta aukera egote etxe bizitza publikoak ekitea, eta ganera entitate pribatu bategatik eta ez udal bertatik positibo ikusten dugu, abertanak boga egiten badugu etxe bizitzaren kontua gaiztesteko. Eskerrik asko, Euskal Herria Bildu. Bai. Durruti 21 SL enpresak Galdakoko udalari proposatzen dion hirigintza hitzarmena onartzeko toki araubidearen oinarriak arautzen dituen 7/1985 legean xedatutakoaren arabera plangintza orokorraren aldaketa eta udal ondarearen kudeaketa dakarrenez, udalbatzaren erabakia beharrezkoa da. Horregaitik ezoiko bilkura deitzea proposatu da, talde politiko guztien parte hartzearen bermea bultzatu nahi dugulako. Hitzarmen urbanistiko honek udalerriko ondorio estrategikoak ditu, bai hirigintzaren, bai ekonomia eta gizartearen ikuspegitik. Horregaitik, bere onarpenean udalbatza osoaren inplikazioa eta talde politiko guztien parte hartzea ezinbestekoak direla uste dugu. Horrelako hitzarmen bat onartzeko proposamena egiten diguten lehenengo aldia da, eta ezoiko bilkuraren formatua egokiena dela uste dugu, gardentasuna, interferentziarik gabeko beharrezko eztabaida publikoa eta adostasun instituzionala bidatzeko asmoz. Talde guztiei aukera ematen die azkeneko 3 batzordeetan jasotako informazioa garatzeko, iritzia emateko eta udalaren erabaki estrategiko honetan parte hartzeko. Benguetxe 2 eremuaren egungo antolamenduak erabilera komertzialeko azpieremua aurreikusten du erabilera bizitegien eta nazional 624 errepidearen arteko trantsizio gune gisa. Hala ere, hiri antolamenduko plan orokorra eta 2015ko plan berezia onartu zirenetik ez da garapen komertzialik gauzatu. Eta horrek erakusten du erabilera hori ez dela ekonomikoki, ez da funtzionalki ere bideragarria. Bestalde, Bilboko 5. metrolinearen esarpenak eremu horretan geltokia izango duenak bizigune eremu berria eta mugikortasun irisgarritasun behar berriak sortuko ditu. Testuinguru berri horretan, eremua etxebizitzarako erabiltzeak
interes handiagoa eta egokitasun handiagoa du. Erabilera komertzial intentsiboaren kalifikazioa ez dago teknikoki sozialki justifikatuta. Horregaitik uste dugu, hitzarmen honek bidea ireki dezakeela indarrean dagoen plangintza egokitzeko. Honako helburu hauekin. Erabilera komertzialeko azpi eremuari etxebizitza kolektiboko erabilera ematea, etxebizitza libreak eta babes publikokoak. Metroaren etorrerak sortutako aukerak aprobetxatzea. Herri ingurune trinkoa eta konektatua eratzeko. Udal honek bultzatzen dituen etxebizitza politika publikoak eta helburu horrekin onartutako plangintza babestea, babes publikoko etxebizitza sortuz. Eta bideragarritasun ekonomikoa bermatzea azpiegiturak eta ekipamendu publikoak finantzatzeko gaitasuna indartzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarren txanda, Usoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, EAJ, EH Bildu, ez. Orduan bozkatzera pasatuko gara. Bai, bozkatuko dugu, aldeko botoak. Vale. Danok alde, hortaz, proposamena onartzen da. Esan dugun bezala, beste punturik ez dago, orduan bukatutzat emango dugu osoko bilkura. Eta, azken hitz bat, ja plenotik kanpo Asier Egiraunek. Bai, nahi dut, eskertu nahi diet beste talde politikoei, honetan izan duten implikazioa, zelan handu dugun, eta batez onartu izana, benetan eskergarria da. Eskerrik asko.